Tolosanean, gainez zerrendetan nijoan, eta bueno, ba, kontua izan zen afaltzeko gehiatu ginela, zerrendako guztiak eta Tolosako militante guztiak, eta, bueno, pues, justu momentu horretan egon ginen, ez, ba, itxaroten haber legala ginen edo ez, amabitan justu jakin genuen, ba, bueno, hor ba, kriston esplozioa eta mozioa eta izan zen, ez? Kontua izan zen, ba, justu Guardia Zibilak eta hori zitzaizkiula, hasi behar ginen ja kartelak eta jartzen, eta, bueno, ba, esan ziguten, haber zertan ari ginen, ez? Eta horren, ba, bueno, ba, gure ilusioak eta, ba, esan genuen, ez? Ba, legala ginela eta, ba, bueno, ba, kartelak jartzen gindu atzela, ez? Eta, ba, bueno, ba, esan ziguten itxoiteko, eta horren, ba, bueno, dei bat gintzuten gero beraiek, eta, bueno, pues, hortik minutu batea, esan ziguten, ez? Bueno, pues, felicidades, porque sí, soy, efectivamente, sois legales, ez? Horren, ba, bueno, giesan nahiko harrituta gehiatu ginen horrekin, eta, bueno, barrotikan seguru bere estoa deukiko zula ere, ez? Baina, bueno, beti negota bezala, eta, bueno, ba, giesan oso, ba, ilusioz betea, ez? Bizi izan genuen. Nik uste EH Bildu buluzio batean dagoela konstanteki, ez? Eta Bilduren sorreratikan gero EH Bildu, ez? Pasa zen arte, ba, nik uste dut hori, ba, pausuak ematen nahi diala, evoluzio bat dagoela, eta nik uste dut egunero dijoala evoluzionatzen. Osa, pauso txikiak eman da ere, nik uste dut bai herri, auzo edo estrukturetan, demaguzin ba, pauso ezberdinak eta ari diala ematen. Karo, ba, agian gazteek eta ba, ez dute ikusten ba, erakargarria edo alderdi batean sartzea, ez? Baina agian EH Bildu askoz zabalagoa dana nik bai ikusten dut eta berezekin nire inguruan eta bai bai jutu dela gainez lagunak eta horrela, ba, adibidez alderdi baten ez dutena militatzen, baina bai EH Bildu militatzen dutenak, ez? Oro nik bai ikusten dutela EH Bildu aukera bat, ba, jende hori independientea dana edo ba, bueno, eta berezekin gazte jende hori ba, bai, aukera bat bezala EH Bildu militatzeko eta da nik uste dut ere aurrera begira ere hori ere gako bat izan daitekeela, ez? Eta nik uste dut garrongo gazteria eta gizartea bera ere pues, alderdi baten otea baino agian zozer zabalago batean ere askoz erresago izan daitekeela militatzea edo lan egitea, ba.